Osea, nago en plan con ganas de lloratuko ganas. Osea, hoy sin da, en plan, berak badaki en plan nire esfortzua zein dan, eta aldu dan inflexioak edo ez. No! Ta venga, es que flipatu da, osea, es que sentitu naiz, osea, gaizki ez, osea, lo siguiente, así de claro, tío. Así de claro, o sea, es que nago, te lo juro, de mala hostia, tío. Flipauta dago. Osea, es que, zer pentsazu, que gugean atletismokoak, kulturismokoak, nik esan dudan bezala, odei bai, unaita bai, badaka gorputza eta behai entrenatzen dute, baina nik ez dut zeiten. Baina nik esan dudan bezala, osea, ekarreta en plan un bat nahi dendetan erosten. A ver, nola bateatzen du. Osea, es que te jode. No, te lo juro, Lasaion, osea, eskola jartzea Es que jarri jel... Eta venga, diseño, tío. Gaskila bat bakundai, zer esan eta azka, alba lauga. Ez da aurkeztu. Venga, 10 segundo betik elentzatzeko eta neseke, da, venga, jorkasi. Eta izena barkako zintzea, osea, zintzea zu, nire esateko, uinkorpeten azteko. Así de claro.